Zenide maiteok, abendualdian gaude. Eguberri jaiak prestatzen ari gera. Igande honetan, abendualdiko bigarren igande honetan, Jainkoaren hitzak Isaias eta Joan bataiatzailea jartzen dizkigu bidelagun. Bien hitzak entzun ditugu. Zerbait berria datorrela adierazten digute biek, oso modu ezberdinean. Isaias profetak itxaropen mezua dakarkigu. Benetan, irudi ederrak erabiltzen ditu itxaropen hori gugan indartzeko eta berritzeko. Otsoa bildotxarekin biziko da, lehoi nabarra antxumearekin etzango, txekorra eta lehoikumea elkarrekin larratuko dira, eta urtso bat izango dute hartzain. Irudi hoiekin datorren jaunaren eragina nolakoa izango den adierazi nahi digu. Datorrenak, Jainkoaren izenean datorrenak, kimu berria denak, dena berritu nahi du, dena eraldatu, dena paketu. Jainkoaren erresuma dakarkio gizakiari eta kreazio osoari. Eta erresuma horren ezaugarriak, irudi horien bitartez adierazi zaizkigunak hauexek dira. Justizia, bakea, anaitasuna, harmonia betea, kreazio osoa pakean eta harmonia horretan bizitzera eramango du datorren salbatzaileak. Salmoan berriz, beste hitz hauek entzun ditugu, haren egunetan lorabedi justizia eta ugaldu bakea. Benetan, itxaropenez betetzen gaituzten hitzak dira. Guretzat, fededunontzat, jaunagan konfiantza jartzen dugunontzat, hitz horiek ez dira ipuin eder bat, baizik gertatzen ari den errealitate bat baizik. Eta itxaropen hori berritu nahi dugu abendualdiko ibilaldian. Isaiasekin batera, Joan bataiatzailearen hitzak entzun ditugu. Beste erabateko hitzak dira, baina abendualdirako lagungarri eta gogoan hartzekoak. Bihotz berri zaitezte, hurbilda eta zeruetako erreinua. Bihotz berritzeko deia luzatzen digu Joan bataiatzaileak. Eta bihotz berritzeko arrazoi bakarra dago, hurbilda zeruetako erreinua. Jaunak dena berritu nahi du, eta horretarako beharrezkoa da bihotz berritzea. Otzanak izan behar dugu Jesusen etorrerarekin. Prest egon behar gera, jauna onartzeko. Bihotz berritzea ez da axaleko aldaketa bat, baizik pentsamoldea goitik behera aldatzea. Eta horretarako beharrezkoa da jauna onartzea. Gure aita errezatzen dugunean, bertan esaten dugu, etor bedi zure erreinua, eta egin bedi zure naia. Bihotz berritzea hortik hasi behar dugu. Jaunak gugan lan egin dezala. Gu alda gaitzala, eraberritu gaitzala. Jaunaren presentziaren eta jauna onartzearen ezaugarri zoragarria eta ederra, eredu benetakoa, Mariak eman digu. Berak esan zion Jainkoari, ona hemen jaunaren mirabea, gertabekit zuk nahi duzun bezala. Hori da bihotz berritzea. Jaunari gure bihotzean onartu eta
bere testigu bihurtzea. Horretarako, ibilaldi hau egiten ari gera. Jauna jaio dadila gure bihotzean, gure bizitzan, gure elkartean. Jainkoaren maitasunaren eta jainkoaren errukiaren esperientzia egin duena bakarrik dago bihotz berritzeko aukeran. Hor gertatzen bai da egiazko eraberritzea. Jainkoaren maitasunak antzaldatuko gaitu, gizaki berri egingo gaitu, bere testigu egingo gaitu. Bera gurekin dagoenean, gizaki berri gera. Utzi diezaiogun lan hori egiten gugan, eta gure bitartez, berak dakarkigun argia, justizia, bakea, itxaropena, gauzatu daitezela mundu zabalean. Presta diozaiogun bidea jaunari, horretan ari gera, abendualdiko ibilaldian, eta barru-barrutik, konfiantza osoz esan diezaiogun, zatoz Jesus jauna, gu salbatzera. Hala izan dadila.